Gabon, Filipe Zlerrun ikastaroaren barruan agertzen den lehenengo tarea denez norberaren aurkezpena bideotxo txikitsu batean egitea kontaten zeintzuk dira zeuen espektatibak. Neu, naizenez horren tutorea, izango naiz lehenengoa egiten. Jesus Mari naiz, matematika irakaslea eta IKT dinamizatzailea Lekeitioko institutuan, eta badira ja 6-7 urte metodo pedagogiko hau erabiltzen dutela. Matematika emoten, laugarren DBH-en. Dana sortu zen pizkate era intuitiboan bideoak nik pentsatu izan dut beti oso tresna potentea dela ikaslentzako behintzat. Eta garai hartan hasi nintzen entzuten Flipet inguruko barriak eta komunitate batzuetan, komunitate virtual batzuetan agertzen zen konzeptu hori eta ideia hori, eta animatu nintzen martxan jartzen. Hortik aurrera urtero emon izan dut ikastaro hau. Orduan, espero dutena izango da, zeuentzat baliogarria izatea, ea lortzen dugun ikastea ondo zer dan eta zelan aplikatu aldan, eta ea kurso amaieran, ikastaroaren amaieran, zuteriko batzu behintzat, animaten sarien martxan jartzen zeuen ikaslekin. Besterik ez. Animatu eta bideotxo hauek zeuen aurkezpena egiten jarri hor foroan. Gabon.